Arratsaldeon eta eskerrik asko Leaburu, herriko jaietan bertso saioa antolatzeagatik, eta eskerrik asko bereziki zuri, herritar eta entzule, lau bertsolari eder hauek aditzera hurbiltzeagatik. Hasi aurretik, Peio Urangaren omenezko saioa ere izatea nahiko genuke eta dagoen lekutik har dezala herriaren eskerrona. Errandako bertsolari ederroiek hauek dira, Ametsa Arzaiuz, Xabati Jarregi, Nerea Ibarzabal eta Alaia Martin Txalobero bataientzako ere. Ordu eta laurden ordu terdi inguruko saiotxo bat dut prest paper artean, ikusiko ze abiadura daramagun eta azken momentuko aldaketa batzuk ere egin ditugu, baina uste dut saio ederra izateko osagai guztiak dauzkagula, baina horretarako zutitu mesedez lauak eta bota zuen hasierako agurra. Kaixo entzule, zer moduz gabiltza bizitzan, ez daudenak gogoan daudenen gerizan. Astea pasa dugu haizearen eizan, baina ailegatu da tala komen izan. Ea kantatzen dugun gaurko zeru grisan, euria bezelaxe freskagarri gixan. Kaixo Leaburuko bertsozale azti, frontoi urdin honetan ez zaudete gaizki. Aste on izan da bainaikoa eguzki, behingoagatik fresko, behingoarren busti. Tagu pozik kantura txaketa ta guzti. Arratsalde on denoi aupa jende fina, hemen jende asko da bersoaz dakina. Martxan jarri dezagun hitzaren makina, ein dezagun saio bat denok atsegina, bostok egingo dugu gure alegina. Arratsalde on, zer moduz gara, hemen kantatu nun behin, baina uste dut bazkari giro batean etzela berdin. Beraz gaur laurok gusto haunditan egingo dugu alegin. San Pedrotako lehen jaialdia azkena izan ez dedi. Herri txiki, infernu handi. Herri eder eta txiki batean, perfektua eta idilikoa dena ez dela iradokitzen duen esaldia da nere ustez herri txiki infernu handi. Zutitu mesedez lauak. Infernu hitza esagerazio bat dela iruditzen zaidan arren,
lehen itzulian erraiguzue mesedez, zer kenduko zenuketen herria bera infernu hortatik pixkat gehiago urruntzeko, zer kenduko zenuketen. Izan daiteke pertsona bat, soinu bat, leku bat nahi duzuena. Zer kenduko zenuketen lehen itzulian, eta bigarren itzulian, zer gehituko zenuketen esan, herri txiki paradisu handi izateko bide hortan. Zer kendu eta zer gehitu. Herri txikitan zoragarria, jendea eta paisaia, larrean libre hartaldetxo bat zeruan egaka saia, baina batzutan bizilaguna bihur liteke etxaia. Kenduko nuke txutxu-mutxua ta bestekiko epaia. Tamaina igual arazo bat da gure herri txikiekin. Txutxu-mutxuka aritze hori leiotik ekin ta ekin. Behin birramona aserrauzela pareko Josefinakin. Eta bilobak aserre darrai naizta zergatik ez jakin. Aste burutan denek nahi dute bai muga denak austea. Ordu txikitan herri guztia ematea ta uztea. Baina gauza bat kenduko nuke naizta zaila den eustea. Astelenetan kalera irten da, katurik ez ikustea. Balkoira irten kalera jeitxita hitzez harremanduta. Beste mundu bat bazen lehen baina gauzak daude aldatuta. Facebooken edo WhatsApp taldean arek hori esan duta. Sua desiente jetxiliteke telefonoak kenduta. Maiz infernuan bero egiten du, ta denak aize egarri. Zesango nuke monotoniak jargaitzakeela larri. Herri txikira jende gehiago nahi badugu erakarri. Garraio bide gehiago eta zerbitzu gehiago jarri. Eta batzutan indarra dauka tradizioaren trentzak, ta agintzen du norma zaharrak ta argazki zuri beltzak. Ostadar pixkat falta izan da, egun hau harturik aintzat. Nik neuk lekua gehituko nuke identitate denentzat.
herri txikitan ze gehitu behar den gogoa dute esateko. Txikia bere mugetan sarri izan daiteke kalteko. Taberna edo denda gehiago, nahi ditut atez ateko. Tolosara eta Bilabonara joan beharrik ez izateko. Ta aurrekoen hildoetatik erantziko nuke lana. Egia esan diagonala denez bizitzaren plana. Ta gaur egungo bizimodua denez etorri joana. Funikular bat jarri liteke Leaburutik Txarama. Leaburu Txarama, Txarama Leaburu. Bien arteko lotura hain zuzen gai sentibera dela adirazi zaigunez, gaia egoera bilaka dezagun. Zutitu mesedez Nerea eta Amets. Nerea, 18 urte inguruko gaztea zara, Txaramarra. Zure maitalea Leaburukoa da, eta gida baimenik ez duzuela eta oraindik elkarrekin egoteko zailtasunak dituzue, bidea luzeegia dela, pista ilunegia. Herriko alkatearen gana jotzea erabaki duzu azken irtenbide gisa, egoera berbidera dezan. Bera ere Txaramarra izanki, ea zerbait lortzen duzun. Amets alkatearen bulegoko atea jo duzu eta oraintxe zabaldu dizu atea. Bidean gora eta bera nabil, zapatila eta txamarra, maitasunaren kondena alda jaiotzea Txaramarra. Esan zenuen eta daukazu laster eraiki beharra, kanpainan zehar behin prometitu zenigun funikularra. Kanpainetako estrategia da 7 globo puztea, baina zuk nahiko bazenua izu harreman bat gorpuztea. Egunen lautan ikusiz gero arriskua da austea, irautekotan premizkoa da gehiegi ez ikustea. Maite mindutan agozzearo, eta bihotzak eztanda, egiten dit bera ikustean barnean dinbitadan ba. Ai baina zenbat tarte dagoen, nolartu hortako txanda, ia gehiago ikusiko nun Erasmusera joan da. Zenbat Erasmus geografian, ego edo iparrean, ta hemen elkarrezin ikusi zegonagatik urrean.
Googlea burun astea pasa degu eguzki errean, asko zobeto zaude txaraman errekaren bazterrean. Deitu nion ta han etorri zen, gure erreka ondora, baina ondoren bide luzean nire giharrak astora. Ze badakizu harremanean desoreka egongo da, ez baita berdin aldapan bera edota aldapan gora. Aldapagora zailena zein den ederki dakizu zuke, zuen Facebook ta Instagram hortan badira hainbeste zute, elkarri bihotz ta emotikon ta zenbat aragitxute, ta gero aurrez aurre jarri ta hizketan ez dakizute. Zuk ez pentsatu ari garenik, gero mutuen antzera, behin nire ondora heltzen denean ez dut egiten atzera. Baina bidetan ta ilunean nola bilatu plazera, kuadrillakoak etortzen dira guri largak botatzera. Hori askotan gertatu ohi da, laguna ohi dela kalte, baina nereanik laguntzeko badut nahiko borondate. Funikular ta beste guztiak tartean jarri nitzake, baina hemendik 4 urtetara zeu jarri zaite alkate. Alaia eta Xabat, zutitu mesedez. Bi laguntzarete, Alaia eta Xabat, eta plan ugari egin izan dituzu elkarrekin urte luzetan. Oporraste bat batera hartzea erabaki zenuten, Pirineotara joateko, inungo laguntzarik gabeko trabesia bat egitera. Abiatu baino astebete lehenago, Xabat, motxila behar den bezala prestatzen ari zarela, telefonora Zaraitzun barna zebilen hartzaren bideoa iritsi zaizu. Ordutik ez diozu Alaiari deus erran, baina beldurrak gaina hartu dizu, eta pasillotik pasatzen zaren aldi oro eta motxila ikusi, hartz horrekin gogoratzen zara. Bihar da abiatzeko eguna, eta azken zehaztapenak finkatzeko Alaia hurbildu da zure etxera. Zerbait nabaritu diozu Alaia. Aze motxila puska prestatu duzun uau, harritu egin nauzu baitira 7 gau. Jarditzagun bidean gure bidetarau, dena preparatu dut hartzazu mapa hau. Dena preparatu dut hartzazu mapa hau. Ta gainera brometan
nabil buruz buru, bidaia hontan hiltzea, nik ez dut helburu. Bai mapa hartuko dut mapa eta liburu, baina eskopeta ere hartuko aldugu. Baina eskopeta ere hartuko aldugu. Enuke nahi tiroka inork laguntzea, dena ez da izango bertan gurutzea. Gaua eiten bazaizu izua luzea, ni neu izan ninteke zure hartz pelutxea, ni neu izan ninteke zure hartz pelutxea. Beti esan didazu, zu bai amestia, xabat zara pertsona, benetan ez dia. Ta hori da hartzak maite duena bestia, bidaia irtengo zaigu oso garestia, bidaia irtengo zaigu oso garestia. Ateran ditasuna barruko txikitik, ta prekauzioetan egitzazu bitik. Ibilbidez berdina daukagu aitzitik, bera errepidetik, eta gu menditik, bera errepidetik, eta gu menditik. Baina hartzak ez ditu ematen bi musu, haunditu zaitez xabat, nik entzun zaitutzu. Aurre egin behar zaio, aurre arriskutsu, pelikula gehiegi ikusi dituzu, pelikula gehiegi ikusi dituzu. Asi orduko sortu altzaizu ez dula, egorantz bajatuta daukazu brujula. Errua ez egotzi honantza sekula, hasi aurretik egin duzu pelikula, hasi aurretik egin duzu pelikula. Naizta joan nahi nuen mendiko aizera, guztiz beldurtu naiz bai, egia hoixe da. Hartuz gure motxila toalla bixera, goazen beste guztien gixan Kambrilsera, goazen beste guztien gixan Kambrilsera. Nire ilusioei zure labankada, ataka pasaurretik jarri duzu traba. Orain Kambrils diozu, ara, Portaventura honena mendia bera da, Portaventura honena mendia bera da. Baina arriskutsuegi
ez alda izango nio, penalitzak hiltzea, joan da araño. Gurasoak badoaz baikan brilseraino, nahiago haiekin joan hartzarekin baino, nahiago haiekin joan hartzarekin baino. Zutitu nerea mesedez. Venezuelako lurrikararen inguruan kantatzea eskatu nahi nizuke, baina baldintza bat jarriko izut. 3 bertso kantatzea eta 3ak pertsonaia leku edo ikusmolde desberdin batetik kantatzea. Lehen bertsoan, Euskal Herriko herritar bat izango zara, albistea jasotzerakoan sentitu eta gogoetatutakoaz. Bigarren bertsoan, epizentrotik gertu zegoen pertsona izango zara, orduan bizitakoaz. Eta 3garrenean, amalurra bera izatea eskatuko dizut, bere garrasi eta gogoetarekin. Lehen bertsoan Euskal Herriko herritarra, bigarren bertsoan epizentrotik gertu dagoen pertsona, eta 3garrenean amalurra bera. Iluntzero bezelaxe, sofan ama alaba, ze albistek freskatuko gaurko bero bolada, Venezuela bihurtu da, berriz ere portada, eraikinak jausi dira, hautsan gixan nola ba, ta nola asimilatu, non gorde begirada. Hau da aurten jasan duten bigarren lurrikara. Hau da aurten jasan duten bigarren lurrikara. Nire etxetik atera eta kalean lasai genbiltzan, tabapatean dardara hundi bat, ia golpe baten gixan. Albezela ezkutatu naiz, aterpe baten gerizan. Non daude orain lengo jankiak, justiziaren peskizan. Baina horiei gure bizitzak ez die axola izan.
Ta amalurra zer ote, agian indar gorena, orain arte lurrazpian, ta erdilo zegoena, baina esnatzen naizenean, kaosa ta desordena. Suntxipenerako badut, inork ez daukan sormena, nahikoa dut dardara bat, ta horra hor ondorena, hauxe da nire mezua, saria edo kondena, badagola zerbait zuek baino handiago dena, badagola zerbait zuek baino handiago dena. Zutitu, Xabat eta Amets. Azken aste hontan hau irakurri dut. Hasieran mundua aldatu nahi duzu eta bukaeran tabakoa uztearekin konformatzen zara. Besterik ez. Hori bera irudikatzea nahiko nuke Xabat eta Amets. Lehen parteari dagokiona Xabat eta bigarrenari dagokiona Amets. Xabat, udaletxe batera sartu berri den zinegotzia zarazu. Eta zu, Amets, urteak bertan daramatzan teknikaria. Ni naizona sartu den alkate gaztena, landa ere muarekin lotura duena, entzun nahi nuke hitza baserritarrena, ta aldatu nahi nuke munduko ordena, ea ematen diedan eskatzen dutena, ea ematen diedan eskatzen dutena. Airaultza egin nahi duzu basogintzan, gazteak zenbat idei eder darabiltzan. Nik bizitza erdia teknikari gisan, ta fijatu nahi zure lenitzen gerizan, alkate dala uste ta zinegotzi izan. Alkate dala uste eta zinegotzi izan. Maila politikoan bada hainbat krisi, ta hortan eragin nahiko nuke lehen bizi.
Beste herriak iritsi ez direnera iritsi, errespetatu hainbat hitz eta iritzi, gaztetxeak ireki eta tabernak itxi, gaztetxeak ireki eta tabernak itxi. Ni aspaldi hurbildu nintzen gaztetxera, denborarekin ez dut egin gaztetzera. Horra maika batalla eta lau bando zera, lehenago ernaizena guain jeka eseda, hori zabaltzerako zeuzartuko zera, hori zabaltzerako zeuzartuko zera. Ta ekonomiari ezin zaio eginuko, herri txikitan ere bada hainbat truko. Hemen euro bakar bat ez da sobratuko, tunelak ta autobiak eingoitut gertuko, atanik sentimorik ez dut kobratuko, atanik sentimorik ez dut kobratuko. Haien esabatzen bat utopi dauzkazun, zure idealoiek behar diat erantzun. Hainbeste tunel zubi ezanka ezentzun, hasi baino lehenago xabat maite entzun, zapaterok ere lehen hori esaten zun. Zapaterok ere lehen hori esaten zuen. Ta herri honek kultura dauka jatorria, jadanik prestatu dut lehenengo horria. Kontzertu ta liburu, neurriain neurria, zetak erramun edota negu gorria, bertsoa ez den edo zer ongi etorria, bertsoa ez den edo zer ongi etorria. Bersoa beraz ez da aizure kutizi, samamesetik dator amaika notizi. Peliok katxet altua daduka lehenbizi, negu gorriak beraz enezen bat krisi, zure mitoaroan ez altzera bizi. Zuere mitoaroan ez altzera bizi. Zutitu mesedez Alaia, ametxetan erea. Agian Alaia erdiko mikrotik jardungo da eta biertzetatik nerea eta amets. Hau zergatia. Bestazale amorratua zara Alaia edo izan zinen behintzat. Leaburu zure herriko festen aurrean gaur egun bi ahots desberdin dituzu buruan bueltaka. Dr. Jekyll eta Mr. Hyde. Dr. Jekyll amets, lasai ardezazun etengabe esaten dizuna. Eta nerea Mrs. Hyde atope atera zaitezen esaten dizuna.
Festako lehen egunaren atarian, etxean, mahai gainean, zalantza izeneko ardo xuria zabaldu, eta zure bi ahotsei galdezka, hasi, zara. Beste ardo kopa bat hartu beharral nuke. Lehendikan hartu eta askok utzi dute. Whisky botila ura armairuan dago. Eta zure izena idatzirik klaro. Lagunak ere deika ari dira jada. Konfiantza gutxi izan zuk lagunetara. Lagun esan dut baina iguala dizkide. Tabernetara bada horren beste bide. Desfasatzeko ez da hau herri honena. Gainera San Juanetan ibilizarena. Norbere fama txarra elikatu behar. Ezagun izan dadin mendeetan zehar. Baina aita eta ama kalean dabiltza. Zuk segi txaramara kamuflatu gisa. Agian haiek ere mozkortuta daude. Ala librauko zara zuzigorrik gabe. Mustxapelketan edan nezake diskreto. Ba urarekin ere eiten da perfecto. 31 eskutik nituen gaztetan. Baita 102 ere herriko festetan. Nota emango aldut ordu txikietan. Noiz nahi nabaritzen da zeure begietan. Gaur egungo musika ez dut ezagutzen. Zukipinik askoak ta dantzatu zuzen. Ta zulotara joan niatera nadin. Baina zeure barrutik behar dizut eragin. Ta zu jantzi zaitez da nirekin etorri. Baita eman aizea beste tipo horri. Xabat, zutitu mesedez. Puntu batzuk jarriko izkizut, Xabat. 5, alegia. Baina 2 aldiz jarriko izkizut, 2 txandatan. Lehen itzulian, gezurra esanten saiatzea eskatuko izut, eta 2. itzulian egia. Leitza herria baino ederragoa zer. Leitza baino ederrago liteke edo zer. Lea burun politak daude hainbatez bazter. Ta batez ere bere jendeari esker. Gogoratzen alduzu lehenengo musua. Izan zen ederra ta izan zen urtsua. Aparatoa zeukanta arriskutsua. Nik San Juan gauaretan piztu nuen sua. Nork irabaziko du futbol mundiala. Mesedez espainolak irabaz dezala.
2010 egin zun bezala, ta banderak airera eraman ditzala. Gustokoa alduzu lana egitea, Gustukoa dut lana eta jakitea, ta hobe beste norbaitek badu agintea, eutsi behar den ente bat baita elitea. Azkena, bertsolari onena nor da zuretzako. Atzeko hauetako bat kontatu beharko, baino ez dut esango zein gaurko aukerako, beste laserre jarri behar direlako. Leitza herria baino ederragoa zer. Ez dago ederragorik Leitza da hain eder. Handena zuzen, deus ez dago oker. Denak langile finak inorrez da alfer. Gogoratzen alduzu lehenengo musua. Bai eta ez nuen nik emango pausua. Berak idatzi zidan hortako mezua, ta gero lotxatuta ze konpromesua. Norkira baziko du futbol mundiala. Argentinak mesedez irabaz dezala. Espainola arrotu ez dadila ala. Laister kanporatzea litzake normala. Gustokoa alduzu lana egitea. Lanarekiko daukat alako pikea. Sarri deitzen didate zu satelitea. Baina erantzun horietzen zaila jakitea. Azkena, bertsolari onena nor da zuretzako. Atzeko hauetako bat hartzazu aintzako. Lehen trampa egin dut ta onartu beharko. Bestela aserretu ingo direlako.